hasieratean familia hauek sentitzen ziren bakarrik. Eta ikusi zuten elkartzeak asko laguntzen zuela, ez? Azkenean esperientzi berdinak elkarbanatzea, sentimenduak eta horrek ematen ziola sentidu bat. Karri lagundu eta ospitalean zeuden gabeziei erantzun bat eman zizaiekela. Eta baita ospitaletik kanpo aurkitzen ziren, ez? Zenbait oztopei aurre egiteko erabazela. Batzutan gaizki, porque ez nintzen sentienten oso, porque bakarrikan jolazteo nire idakin, aspertu genitzen, nahi non nire lagunekin da jolaztu. Ni nahi non jolaztu eta nire ita jutzu esan bitxa, porque nik ezin nun. Ez que nire jamalolitoz eta oso gaizki izan, nire lehenengo egune izan zen lotan da. Justo oso gaizki neon da. Horrez neon da. Eta horre batikan nire ita gute esan. Garrantzitsua da baita ere haur-mizunaren egonaldia hobetzen laguntzea ospitalean, horretarako zenbait zerbitzu eskaintzen dira, voluntariotza, ordenagailuak uzten zaizkie, gelan dagoen bitartean, beraien askialdi bat izateko, bisita bereziak antolatzen dira. Zantziaten azpanogikoak nola, ezean alzaun lagun horri txainon da atean zanporro denak, marimoto hotxe eta pureitxe. Eman ziguen bideo pila bat, kamiseta bat. Egunero eskaintzen da arreta psikologikoa haur-mimizunari eta bere familiari bai ospitalan eta ospitaletik kanpo. Gero baita ere gizarte laguntza eskaintzen da, informazioa, aholkamendua eta baliabideen kudeaketa. Informazio eta elkartasun ekintzak ere aurrera ematen dira ikastetxetan hitzaldiak ematen dira haur-mimizaren gaiaren inguruan. Aisialdi eta denbora libreko ekintzak antolatzen dira bai ospitalean eta ospitaletik kanpo. Izan da nire lehengaldia izan dela Halloweenen oporretan. Nire ama, nire aita, aspanogiko lagunak, aspanogiko kapitaina eta denak. Beti proposatzen ditugu hobekuntzak bai ospitalean, ez azkenean gu nahi eguna da, onkologia unitate badago, baina nahiko genuke hori bai berritzea eta familia eta aurren egoeretara ere bai egokitzea. Gaur egun minbiziak tabu bat izaten jarraitzen du, eskolentzako hitz debekatua da. Zuk minbizi erabiltzen baduzu edo kantzerritza jendeak atzerak egiten du. Eta batez ere minbizia aur baten ematen denean. Horregatik gure helburua da informatzea, naturaltasunez lantzea gaia, gizarteratzea, jendeak ere erabiltzea minbizia hitza, baina beti ere itxaropeneko mezuak erabiliz.